Kaixo ikasleok. Gaur ikusiko ditugu ekuazio sistemen problemak. Eta horretarako bi problema aztertuko ditugu hemen. Lehenengoan daukagu problema hau. 60 galderetako test azterketa baten galdera guztiak erantzun behar dira. Erantzun zuzen bakoitzeko 2 puntu lortzen dira, eta erantzun oker bakoitzeko puntu bat kentzen da. Ikasle batek 75 puntu lortu baditu test azterketa honetan, zenbat galdera erantzun ditu ondo eta zenbat galdera erantzun ditu gaizki? Beti, ekuazio sistemen problema bat ebasterakoan, egin behar duguna da galdera zein den ikusi. Kasu honetan galdetzen du zenbat galdera erantzun ditu ondo, beraz hor identifikatuko dugu lehenengo aldagaia, deitu dioguna isa. Hau dira erantzun zuzenak. Beste galdera da zenbat galdera erantzun ditu gaizki, beraz hemen identifikatzen dugu beste aldagaia, y-koz adierazten duguna. Hau da, y-koa izango da erantzun okerrak edo gaizki erantzun ditugunak. Identifikatu eta gero egin behar duguna da ekuazio sistema planteatu. Berriro irakurtzen dugu. 60 galderetako test azterketa baten galdera guztiak erantzun behar dira. Beraz, erantzun zuzenak gehi erantzun okerrak izango dira 60, beraz, isa gehi i, hemen identifikatu ditugunak, dira 60. Segitzen dugu irakurtzen, erantzun zuzen bakoitzeko 2 puntu lortzen dira. Eta erantzun oker bakoitzeko puntu bat kentzen da, beraz. Erantzun zuzena dira isa, berak puntua dira 2 bider isa. Kentzen badugu puntu bat erantzun oker bakoitzeko, egin behar dugu minus i erantzun oker. Eta jartzen du ikasle batek 75 puntu lortu ditu test azterketa honetan, beraz, 2 isa keni izango da 75. Eta hemendik ja askatu egiten dugu ekuazio sistema nahi dugun sistemaren bitartez. Kasu honetan egin dugu ordezkatze sistemaren bitartez. Isa askatzen dugu, i bestaldera, isa berdin 60 keni. Beraz, beste ekuazioan, isaren ordez jarriko dugu 60 keni. 2 bider 60 keni, berdin 75. Parentesiak kendukta, 2 bider 60 120, 2 bider minus i, minus 2i, minus i, berdin 75. Iak alde batera eta zenbakiak bestera, minus 2i keni, 120 bestaldera, 75 ken 120. Beraz, minus 2i keni da minus 3i, eta 75 ken 120 da minus 45. Beraz, y-koa minus 45 eta minus 3 biderkatzen dago hemen bestaldera zatitzen. Zati minus 3. Minus 45 zati minus 3 da 15. I berdin 15. Identifikatu duguna, iren bitartez erantzun okerrak. Beraz, 15 erantzun oker izango ditugu. Orain ordezkatzen dugu balio hau hemen, eta daukagu isa berdin 65 ken 15, barkatu 60 ken 15, eta isa berdin 45. Isa da erantzun zuzenak, beraz, 45 erantzun zuzen izango ditugu. Beraz, ja daukagu soluzioa. Ekuazio sistema honen soluzioa problema honetan. Dauzkagu test azterketa honetan 45 erantzun zuzen eta 15 erantzun oker. Hemen daukagu beste ekuazio sistema baten problema bat. Aita baten eta bere alaba baten adinen batura 40 urte da. 4 urte barru aitaren adina bere alaba honen adinaren hirukoitza izango da. Zenbat urte ditu aitak eta zenbat urte ditu bere alaba honek. Hemen adinekin lan egiten dugunean, komenigarria da taulatxo bat egitea. Kasu honetan, aitak eta alaba daukagu. Eta gaude orain aldian eta gero aldian.
Beraz, zein da galdera, zenbat urte ditu aitak, beraz, isa izango da aitaren adina, eta zenbat urte ditu bere alaba honek, beraz, beste aldagaia izango da igrekoa alabaren adina. Beraz, orain zenbat urte dituzte, batak dauka isa eta besteak igrekoa. Eta probleman esaten digu 4 urte barru. Beraz, gero aitak izango ditu isa gehi 4 urte eta alabak ere bai 4 urte gehiago, beraz, i greko gehi 4. Eta orain irakurtzen dugu berriro problema. Aita baten eta bere alaba baten adinen batura 40 da, beraz, isa gehi izango da 40. Segitzen dugu irakurtzen, 4 urte barru aitaren adina, beraz, 4 urte barru da aitaren adina da isa gehi 4, beraz, hemen jarriko dugu isa gehi 4. Aitaren adina bere alaba honen adinaren hirukoitza izango da. Bere alabaren adinaren, beraz, i gehi 4-en hirukoitza, beraz, aurretik bider 3, beraz, isa gehi 4, 4 urte aitaren adina izango da, berdin, alabaren adina, hau da, i gehi 4, bider 3. Beraz, hemen ja, aplikatzen dugu nahi dugun metodoa. Kasu honetan erabiliko dugu ordezkatze metodoa. I bestaldera pasaz, isa berdin 40 keni. Ordezkatuz beian, 40 keni gehi 4, berdin 3 bider i gehi 4. 40 keni gehi 4, berdin, parentesiak kenduz, 3i gehi 3 bider 4, 12 gehi 12. Iak alde batera, minus i gehi ken 3i bestaldera minus pasata, berdin 12, eta orain 40 bestaldera minus 40, eta plus 4 bestaldera minus 4. Beraz, minus i ken 3i da minus 4i, bestaldean minus 40 ken 4 da minus 44, gehi 12 minus 32. Minus 4a biderkatzen hemen, bestaldera zatitzen, minus 32 zati minus 4. Eta minus 32 zati minus 4 da 8. Beraz, igrekoa izango da 8 urte. Alabaren adina. Eta ordezkatuz igrekoa hemen, eixa izango da 40 ken 8, 32 urte izango du aitak. Beraz, ja lortu dugu ekuazio sistemen problema honen emaitza edo soluzioa, eta da, aitaren adina 32 urtekoa izango dela, eta alabarena 8 urtekoa. Bale? Hau da ekuazio sistemen problemei buruz jakin behar dezutena.